Bueno, hau da, 24. testua, Euskal Herriko Autonomia Estatutua, 1979an eman zena, eta hau da, gai honetako 2. testua, hau da, taldeka egin behar dezuena, taldeka edo banaka nahi dezuen moduan, eta da kurtso honetako azken testua. Ez dago ja gehiorik, honekin bukatzen dugu erabat programa. Berriro ere, nahi bat dezue gelditu bideoa, azpimarratzen dezue, eta ni kontatuko dizuet orain zergatik azpimarratu ditudan azpimarratutako gauzak. Hontan ere daukagu aurrekoan bezala Juan Carlos lehenaren izena. Beti bezala, bera delako azken instantzia lege hauek konfirmatzeko. Bera badaki legea egin dela, Euskal Herrian egin dela, onartu dela, eta orain argitaratu dela. Orduan, lehenengo artikuluan aipatzen da, Euskal Herriak bere eskubidea duela osatzeko ente autonomiko bat. Gero, 2. artikuluan daukazue zeintzuk dira lurraldeak, eta hori aipatzen dira Araba, Gipuzkoa, Bizkaia, eta badaukazue Nafarroaren aipamen bat, gero jarraitzen duela 2. artikuluko 2. partean, eta hori da, Nafarroak momentu honetan ez zuela etzela sartu estatuto hontan, baino Euskal Lurraldeek utzi zioten ate irekia egunen batean sartu nahi badu, gure autonomia erkidegoan sartzeko. Era berean, beranduago Nafarroko autonomia estatutua egiten denean, Nafarrek ere utziko dute artikulu bat, nun esaten den, egunen batean, haiek horrela erabakitzen bat dute, posible izango dutela Euskadiko autonomia erkidegoarekin bat egitea. Ez da egin, ez da gertatu, ez du ematen gertatuko denik, baino ate irekita dago. Gero daukazue hor, aipatzen dira erakundeak, nola lurralde historiko bakoitza, hau da, probintzi bakoitzak izango ditu bere erakundeak, bere diputazioak eta, hau da, sistema foralean bezalaxe jarraituko dute, eta aipatzen dira hor, beste erakundeak, ez gero komentatuko ditugunak zeintzu diren. Gero, euskera azaltzen da, hizkuntza ofiziala bezala, kasu honetan hizkuntza koofiziala bezala, zen Espainia osoan erdera dago, eta Euskal Herrian, euskerak ere maila berdina dauka. Eta gero, azkenik, berriro, aipatzen dira, erakundeei dagozkien transferentziak eta momentu honetan aipatzen da ordena, batez ere orden publikoa, eta hortarako noski lehenetako transferentzia horitariko bat izan zen ertzaintza, polizia. Baino, gero denborarekin bilera diferenteetan transferentzi gehiago emango dizkiete. Eta, hor dezuen nun ematen den, Madriden ematen da hau, eta baduzkazuet data, eta nola sinatzen dute erregea eta Suarez. 1979an, azkenian, jarriko da indarrean. Hemen dezue ja, ordun, zeintzu diren landu beharreko puntuak. Zeri buruzkoa da testua eta ikusten dezuenez dira Euskadiko autonomi erkidegoko estatutuko artikulu batzuk. 1979an emanda, hau da Espainiako konstituzioa egin ondoren eta transizio bitartean, testu politiko, ekonomiko, soziala da, eta autoreak, hasierako autorea dira Euskal erakundeak. Zen autonomia estatutuak egiten dira dagokien lurraldean bertan. Behin egin ondoren, aurkezten da Espainiako gorteetan, bertan ez badago problemarik zuzenian aprobatzen da, eta gero ja erregea konfirmatzen du indarrean jartzeko. Zerbaitekin ez badaude ados, atzera botatzen dute, baino autonomian bertan erreformatzeko eta gobernuko onarpena izan aurretik. Orduan, hau da sistema, eta lehenengo mailako testua da. Hemen ere, komentatu behar dugu, pizkatxo bat, aurreko testuan bezala,
nola esan dugun transizioaren bilakaera, berdin egin dezakezu hemen. Erregearen papera, Arias Navarroren dimisioa, Suarezen erreformak eta, lehenengo hauteskundiak egiten direnean, esan dugu, Espainia mailan UCDek irabazi zuela, Euskal Herri mailan irabazi zuen partidua izan zen EAJak, eta gero konstituzioa aipatu behar dezue, ez detailes, aurreko testuan bezala, baino bai aipatzea, konstituzio hori izango dela markoa, gero autonomiak sortzeko. Zen konstituzioan errekonozitzen da, lurralde diferenteek posible dutela autonomia eskatzea. Eta horregatik, agertzen dira 3 konzeptu, alde batetik lurralde historikoak, Euskal Herria sartzen da hor, aipatzen dira interes ekonomikoak, Euskal Herriak ere badauka interes ekonomiko zehatz bat, industrialata, bai provintzia guztietan antzekoa, eta beste arrazoiak esate baterako kultura, orduan, edozein modutan ikusten da Euskal Herriak bazuela bere aukera autonomia estatutua eskatzeko. Bueno, orduan, testuan zentratzen baldin bagera, orduan da leno aipatu ditugun gauzak, gogorezazue autonomia dela, hau da, ez dela independentzia, izan behar duela bai autonomia, gobernu autonomikoa, baino Espainiako estatu barruan, implikatutako lurraldeak dira 3 lurralde historikoak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, eta, Nafarroaren kasua aipatzen dela, eta usten zaiola, bide irekia egunen batean sartu nahi badute, eta era berdinean ere, Nafarroko estatutua egiten denean ere, haiek ere izango dute antzeko artikulo bat, esanez egunen batean nahi badute, posible dutela Euskadirekin bat egitea, erakunde provintzialak aipatzen dira, orduan gorezazue foru aldundia daudela, hori dela unidade nagusia, gero badakizue dagoela Eusko Jaurlaritza, ejekutiboa, Eusko Legebiltzarra, legegia, eta gero daudela auzitegiak, auzitegia judiziala bezala. Hizkuntza politikari dagokionez, 2 hizkuntzak ofiziala daude, euskerak erdera bezala balio berdina dauka, eta hiritar guztiek jakin beharko lukete eta eskubidea dute erabiltzeko. Eta, interventzioko zelaiak, hau da transferentziak, momentu honetan, gu daukagun testu horretan aipatzen da orden publikoa, aipatzen da polizia, baino jakin dezazuen hori dela lehena transferentzia askoen artean. Orduan, konklusioan, estatutu hau indarrean jarri zen errezkero eta momentuz indarrean mantentzen da, aipatutako transferentzia horiek hasiera batean mugatuak zirela edo hor ez zirela gehiago aipatzen denborarekin gero eta gehiago transferitu dira, esate baterako ez dakit batzuk aipatzeagatik, hezkuntza, gizartea segurantza, ogasuna eta abar, eta normalen Euskal Herrian garai hauetan estatutua aprobatu zenez geroztik, hor gobernuan paper garrantzitsuena izan duen partidua EAJ izan da. Parentesi txiki batekin, momentu baten PSOE izan zela gobernuan zegoena, eta lehendakari PSOEko izan zela, baino bestela EAJ izan da Euskadiko partido nagusia. Eta, hau da dena.